sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 eskatu. Irratikoak antziren bititzen zuzean paella janko zutela. Eta pitita sarri bere muturretan saltzan zudela kontuatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Arratzalde honen entzule, arratzalde hon beste behin, hementxe gatoz Laixiarreko talde eta fenomeno talde hau, Laixiartzen tarte, 17. tartie eiteko gogotzu eta betiko moduen ilusio osoz. Entzungo zenduen, kanta barri bategaz hartu gehiela, nobedade handi badeko guleko, gure herrien. Ustote zeune dala, dano jakingo zu honezkero, ze ustotan botok albiztie zabaldu bezain pronto Euskal Herri osuen bolo-bolo bueltak aibili dala, hor da izmeizo guztietan, eta gure sarri handize, Joseba Sarri nahi india idazle eta bastante famatu dan sarri, barriz be herrire buelteu jaku. Eta, bueno, bizkat gurutzegu eskaini edo, dedikatu berari, ondo etorri herrire, eta hoxe, jarretxun bikogu. Epa, ander. Ia. Aurreko astien eskinen geratu nintzen nintzela saioen gidari zela. Harinakuen oporrak hartu zinuzen eta gaurre barriro postu genduzte zuala. Oporrak ena esan hartu, ez tozte zuen itxi eta oin postu kendu gure ozte zuala. Zure beste nabenei, baina, bueno, desente binitzen, uste dut, ez dakit, ez? Que fuerte. Nik uste dut mereziote, ez dakit, ander. Horbe, leku genduzte zu, bueno, itxiko txuk, kapritxe badeko zu, ondo inozu sarrein bai. Barri honen estu, así que... Hombre, aurre barri jebera handize da. Bengu haitik itxiko txuk, ander. Bai. Bai. Bizon hartien ningu, venga, bai. Bai. Aurkeztuko sortu nintxiko ni aurkezten, maizen deko guzen partaideak. Segaitik ez, ja, nortzu gauz hemen. Hemen gauz maizen, Ander, esatarize. Irati. Hola. Arratzaldeon. Hola. Apa Maitane. Hola, arratzaldeon beste behin. Eta, bueno, gero sorpresatxo deku hemen maizen. Bai, momentuz ikusle bat deko. Tenikue, lau persona hemen mikrofonuen aurrien, baina, bueno, sorpresatxo deku horretxiku geroko, ezta? Geroko. Ona. Na, neskak, bai, urritien gauz, ezta? Hidroalkohol poti hemen dau. Claro. Bai. Legalidade. Musuku, Hori. Sarrek izabe moduen nosobuko edo, zela, sabes? Nasobuko. Nasobukoa. Berba, barrezek etorri eta ja berba barrezek ekarrizko. Ganera hori, ez? Gure estudioen bertan egon da, ez? Bai, etorri da. Ezagutu dau Laixi Herriatiko estudio itzelau. Bai. Flipa egoen, eh? Ez da egon hemen zerbeza latari maiganien patata poltsa izabalik, ez da egon, eh? Dana garbi. Kristonako infrastrukturia, hemen montaute, kabliek biztan apenas, dana ondo ordenote. Hori. Berezia moduen, ez da? Claro, ikusizela gure bere herrien hemen irratiba badauela, eta gonbiatu zeu sarri gurusun ingugana etorteko, edo zer esateko be. Bai, hori da. Hori guri behiluzinio handizien gozkun, ez da? Kristona. Isortako lako personaje, ez? Personaje da, azkenien. Bai. Así que, eta ez isortan bakarrik, ez? Bueno, mundu. Fama hue. Así que, bueno, hori, esan dugu moduen, Laixi Erratitik besarkada bero bat, Joseba Antzako. Ondo etorri, bibatu. Eta, bueno, aurra segituko guztaimar, merezi dago moduen, musika buru bat entzungo gu, eta laster gatoz.
Bueno, entzuliok, musiki entzundu zuen bitartien, Anderrek baimena emondozte urrengo tartieri pasu emoteko. Así que bueno... Ez dugu ezer firmau, Ez dugu ezer firmau. Baina bueno, itxistizu, ezta? Vale, venga, va. Vale. Asti honbe, okinduz ez da, Ander. Egun beruek, eguzkize, goiztan hotza, eta bueno, bapur bat... Udabarrien toa arrela. Hori da. Eta udabarrezi etorrian ez, ba, bueno, eguraldi zen iragarpena bentzumiko. Así que mendeku, gure Unai Etxeita, Andoni Aizpuru. Unai izpuru. Zelanda, tartie, izorta... Tropical. Aupa laiziar sale, sarzen gazte, badakizue laiziar irratian zaudetela, eta hau izorta tropikala tartie dozue. Eguralderi nagarpena aurkezten dugun tartie. Aste honi errepaso txiki bat eginda, ba bueno, ganorazko eguraldia aukin dugule esango neuke, aprobetxetako arratzaldeek eta aprobetxetako ganorazkue, temperatura epel samarrak, goizetan egun batzuetan fresko, baina ostantzien ganorazko denporie. Euri pestauein eta aprobetxetako modokue. Gaur behigerriko esan nuen, egoaiziek bizitien joskule eta temperaturak disparauen diela, ganera eguratxabe garbi aukin du eta eguraldi eleanti aukin du gaur barikue. Eta bizerbe fenomenoko aukingu, bale? Egoaiziek bizi mobiduko eskurzuliek, 21 km/h abiadura mobiduko da, eta temperatura pizkate koska bat gorengo dabe, 24-25 graduek igual ikusi geinkez. Vale? Perfecto, edozen plan aiteko, bizekletan izeteko izenezik, Arpeizto gau eskera iziek, ba, bueno, aize pizka janbien. Ostantzien, beste dozertarako fenomeno. Eta domekan, epe laukingu temperaturie, baina lainuek gehituko die. Egotik etorriko jatkuz lainuek eta baliteke azkenen gorduen euri pizka bat eikie, eurikera jotie, Epe lehongo da eta eurize. Eta puntu honetan komento biko geunke, eurize etortie berez ez dala bape albiste txarraz, kriston zikuti dau, konturotuko zinen aspaldi baten ez dauela ganoraz euririkein, eta aprile berez be euri higi izeten da, baina aurten ez daulan izeten ari, eta ba, eurize eskuek zabalik hartuko eta posi ganera, bale? Domekan hori eurikera dengo dau gabaz, eta astelen eta martitzena freskotxo espero duguz eta eurikera. Eta printzipioz modeluek dinuen arabera, datorren aztie pizkat esegon korraue dator, euri litro batzuk pilatuko guz, beraz, bueno, asteburu aprobetxo daigun, egele antidatorreta, eta tornazteko euriziari eskerrak eman biko txioz, gure inguruek eta eskertuko dagoeta. Bale? Hoizia dana, sorion txuek izen, eta formalak izen bebai. Formalak ezain formalak. Venga, arte. Mirik larrik gabe, buruaren jabe, erozorgaitik ez, buru gabe hobe. She broke her coat and she put on her jacket. Now they're scared because she's really gone. And I relate to my best friend. Do you remember? She was so young and now that we're burning. They're scared because she's really gone.
Itzela Doberren kanti, ez dakite titulu oso ondo zein dan, baina, bueno, inglesa zelan ez duten ondo hauskatzen, bertan behera itxiko gu. Eta, aurrera enbiko gu, gure laixiartzen saio ikaragarri honegaz, eta horretarako, hain maiketu eta hain desiotzu egoten dan tarte ekarri gu barri dobe, eta hori da, gure aditu eta aurkezlei marrek dekon bere tarte polite, eta osasune aiketzen da bertan, batzutan osasunetik aratago be haiegetan jaku, eta horretako hemen dator, Aimar bere bizi zaitez bizi saioegaz. Nolakoa zaitugu bizitza, guztiok ondo nahitan zelebre gabiltza, ezin dugu aurkitu neurriaren giltza. Aupa, Ander, arratsaldeon. Hola, Aupa, entzuleok. Aupa, bagatoz esan duzu moduen beste behin, gure bizi zaitez bizi tartiegaz. Eta bertan, Osasun egaz loturiko gaixek eta ekartzen duguz. baina zelan? Txorra barik. Txorra barik, Oi. beti. Osasun egin bidau, zendue. Zendua. Así que bueno, gaurko helburue da apur bat entzuliek gaurkoen osasuntsu hau bilakatzi edo. Hori izango da gaurko gure helburue. Itxan, asuntoa. Begitu gure konbidatuekin da marraskize papelien. Bueno. Hori osasunei da. Aipatu gopiatu sorpresa ginezko hemen, sakil bat, marraski bat, oso eleganti, oso sakillo. Aupa, konbidatu. Eta bueno, esan dugu moduen, gaurko tartie, entzuliok osasuntsu hau izeteko preparatu dugu. Eta esaten da moduen, el saber no ocupa lugar, ezta? Jakituriziek beti da ona, danontzako, eta gero eta gauza gaitxo jakin, osasuntsu hau bihurtzen gaitu gu. Así que bueno, gaurkuen jakiturizia dosi bat dakargu, laizia erratizen. Guztiak egin duzun loturi, Bai, ezta? Osasunegaz, zer ikusi zuzena. Labur bilduz, topo dugu artikulo bat, eta tartiegaz lotu gure izin dugu, sin más. Baina, bueno, enjo hor loturatxu. Así que bueno, gaur dakargu Nobel saritxigaz eta lotute, ez dakit ezagutzen dozuen, badago aldizkari bat, Annals of Improbable Research, eta gion dezauten Ander. Ni baino beto seguru, Badago lako aldizkari bat, eta bertan Nobel sari alternatibo batzuk moten dabiez. Nobel alternatibo, Oina salduko apurra sakontxu hau edo. Vale. 1991 garren urtetik ona martxan dau, eta ikerketa harrigarrizenak edo saritu egiten dabiez. Harvardeko unibertsitatien emoten da bezari honek. Eta da, bauen tipo bat, Alfred Nobel, haren omenez, boten dabez Nobel sarizek. Dinuenez, honek Alfred Nobelek, bauko gaztetan lagun imaginarizio bat, Ignatius ekona izena, eta sari honek, Ignatiusen omenez, emoten dien sarizek die, ezta? Eta, 10 artikuluek oso zientifikuek, baina apur bat harrigarrizek. Eta, hemen gure gonbidatu eskutuek, dino, ia nun topau duzun hori. Ez dugu esako, itxurrizek ez die desbiletan, ezta? Kasetarizien lehenengo... hor txiko, ABC ez. Eta, vale. David, idatzi, itxe hori txiga, ez da ABC-ko. Eta zuek osasuntzu hau bihurtzeko, ekarri duguz, 10 bat olako artikulo zientifiko, benetako investigazioegaz loturikuek. 10? Bueno, ez da gila 10 disa, ez da eskontau. Ranking show. Ez dugu asko preparau. Eta azteko, zuek jakin zuen honen barri, Azteko, lehenengoko artikulo divulgatibo zientifikue, dino, ikerketa baten ostien, txakurren arkakuzuek, katuen arkakuzuek, baina salto gehiago egiten da biela. Antza ibili da zientifiko bat, arkakuzuek neurtzen eta zein egiten dauen salto gehiago. Hemen dauze ipinitxe arkakuzuen arrasak edo dana delakuek, eta antza gonda hor zientifiko bat, neurtzen, ez da, arkakuzuen salto. Orduen txakurrek egiten dezan arkakuzuek pertik ibiltzen da, eta besti hori. Salto kanario, hor makilla. Hau, sin más, jakin daizuen, tipo bat ibili dela hori ikertzen. Makina. Eta Nobel sari bat irabazi da, ganean. Ig Nobel izenikoe. Ig Nobel? Bian katako txakurrek dinezko hemen gure imitauek. Bian katako txakurrek. Mea zer, etxegun bere hortan. Urrengo ikerketa zientifikuek dinonez, antza ibizien bebai horri ikertzen, ia arratoiek ulertzea bien japoniera aldrebez berbaine, eta Holandan ekin da neerlandera aldrebez enge, ulertzen da bien arratoiek. Ni behola geratu naz. Antza ibili die begitzen, dauen loturaren bat
gizaki, umiek edo, eta beste ugaztun jaio barrizien artien, aber loturarik edo badauen, ia ulertzen da bien, aurru bat hizkuntza nundin orakue, baina, jakin deizuen, ibidala persona bat, japonieraz, arratoiri berbaiten. Eta Nobel sari bat irabazi da, Nobel sari Bai, bat, Ig hori Nobel. Iker. Urrengokue, hau da, benetakue, da zientifiko objetibue, antza, Objetivo. bada olako laboratorio de fuerza aérea, deitzen dana estatu batuetan, Wright-Patterson izena dekona, Ohio. Oh, right, Patterson. Eta bertan gure sabien fabrikau, estatu batuar armadakuek, deko izena, esango txet, bomba gay. Bomba gay. Bomba Bomba gay. gay. Bai, gure abien sortu bomba bat, osan bombi botan dozu, eta Bai. bertan homosexualidadi edo zabaldu egiten dan, bertako tropaetan, olako aldaketak eta moteko, eta gerrak eta irabazteko. Parkatu, Hau, benetan. parkatu agar, no? A ber, bomba horrek gentie bihurtzen dau Gay. gay. Bai, hori bizien, investigetan. 1984 urtien ibilizien ikerketa honegaz estatu batuetan, eta 7,4 milioi inbertitu da zabizan proiektu honetan, Ai ama. Hau, egizi da. Eta Milioi ganera, dolar. Nobel sari zen. Nobel. Bai. Hore novela die, apura Nobel kachondeo, ezta? Txorrada bako novelak. Benetan, txorra, bakue. Txorradakue. Bueno, zorizionak bomba hau asmatzen. Da orduen maitasunek irabazi haban, ala... Ez da, antza sabien lortu, ez? Ez dakit. Ez dakit, nun bota ben hori bombi, ez? Baina, bueno. Bota da, oso ondo. Posten gara. Urrengo ikerketara salto inez, ibizien horre Annals of Emergency Medicine aldizkari baten, ikertzen. Antza, sotine, zelan kendu aldan edo, ibizien horteknika desberdinek eta ikertzen, eta topa bien irtenbide bat. Sotinentzako. Sotine, txokotine edo, kentzeko. Antza, atzamarragaz masaje rektal bat egizkero, sotine, junekin da. Ez da bier inungo farmakorik, ez da bier medizinariek, ure erati eta edo arnasa esartzi edo lan, horrez da funtzioa. Sakondute da hori ikerketa hori? Oso sakondute. Oso ikerketa sakona izan, bere denporan. Aska. Señor, espero hori ander. Bueno, urrengo... Zuek entzulio igerriko dozue, zuen gorputzetan be osasuntzu hau sentitzen sariela eta jakik juritza gitxau deko zue. Ni bai, gaur tranquil no jo be. Txokota da que tenien, aska. Hori, alboko erizen da, Sakondu. konpondu gotzu. Venga, sakondu. Bueno, urrengo ikerket... Epa, a ver, esto preparo gaur. Arazoak zamamezen. Arazoak, ez, bator. Bator, a ver, masaje Ez que rektal. golpien folizoko tintibe gaztau inda. Borrau. Gaur aitortu biogu, ez dugu lesaio oso ondo preparau, ni behintzet, eta bueno, mobilen ekarriet artikulua, baina bueno. Urrengo ikerketi da, hau zuek osasuntzu hau bihurtzeko eta jakitun hau bihurtzeko, antza, vainilla saporia, zuek probako zinu esan, ez da? Olako helauek eta isoskizek, vainilla saporekuek eta hauen tipo bat, Mayu Yamamoto izenikue, eta... Mayu. Haupa, Mayu. Izen polite. Mayu Yamamotok topaben beste modu bat, vainilla sapori edo extracto de vainilla dalakue lortzeko. Eta hau topaben beixen gorotzetan. Ez dakigu Mayuk probauko, a ber, igual probauko esanen gauza, eta beixen gorotza janda. Igual zinu horretara heltzeko. Bai, así que, bueno, gure bozu edo zer zukaldatu etxien da vainilla toketxe bat emon, bakizu. Alboko landara jun, eta gorotza proba bat. Horre danak, benetan, seriozko ikerketa zientifikue die, así que, bueno, jakin dizuen. Gero, bauen beste ikerketa bat, ornitologia sari bat mondotziena, da honen tesi honen galderi esan, ia esan da, ez dakizan dan, pajaro karpintero bakizu zein dan? Bai. Ibien dizinak horre... Bai. Enborretan ta... Bokille. Hori da, enborretan, pikua zolan emon da emon. Antza, ikerketa zientifiko bat egon zan, ia txori honek, zegaitik ez da ben jasaten buruko minik. Hau, benetan, Latza. Benetan pasau izenako ikerketa zientifiko ediez. Eta, hori, baten batek ikusi harako txoia, zain, honek buruko minok imida, zegaitik ez teki buruko minik. Eta? Antza, dekie hauren burmuine, oso estu sartute garezurrien barne, orduen etxaki mobitzen. Dekizunek esan da, bolita zuritzen moduen sartute, kajak erosten dozu zein sozer daka. Bai, polispan antzerako, ez da, burbuine. Txarra izan da, bale, txarra, jarretu. Bueno,
Urrengo ikerketa zientifikoe, hau be, zuek osasuntzua bihurtzeko. Ta, bueno, antza ibizien ikertzen, ia moskituek nora hurbiltzen dizan edo ez, gabetan askotan etorteniakuz moskituek eta hor ziztadi emoten dozkue. Ba, antza, deskubridu abien The Lancet izeneko aldizkari mediku baten, malaria dekien moskituek sentitzen dizela bardin eslan da, atrai dute, erakarrizek, Limburger gaztailegaz eta bai pertsonen hanketako useinagaz. Ai, ama. Nire hanketan epika hostie, Bai, bi izien hor, honek zientifikuek zuhurre sartzen, gentien hanketan, eta deskubridu da bien. Ze gaztai, zanzu? Limburger. Orden hori gaixo izozenien mesanotxien kipuli pintxelez, igual, gaztai izatea definiko gu. Hori da, moskitue gazteiro gero. Hori da, idia zabal apur bat itxi, mesanotxie, da moskituanak gara jodie. Así que hau, osasuntzua bizeteko, da pikadura gitxo biteko, tak, hordeko zue. Eske, danari motetxo hemen, Itxuri, oina nuntzi jue. Ikerketa hau, da, ez dakit zelan, hostia, lortua, pentsaba bien hau etje. Ba, antza egon zien ikertzen, ia pinguinuek ze distantziatara einaldaben kaka. Eta, deskubritu da bien, pinguinuek lortu aldabiela 40 centimetrotara kaka etxe. Antza. Emoten dau, holan makurtu egiten dizela berantza, eta holan presinu emon da, tak, urte egin da. Dast, hori da, hori da. Hau publika da bien Polar Biology aldizkari zen bebai, barbijo izeneko pinguinuetan pastan da, Antartidan bizidi izan pinguinuetan. Eta bueno, antza, hemen irrati zen zinio berakutzi, baina bada bolako krokiz antzerako bat, badau pinguino bat marraztute, ez dakit ikusi guruzuen, badau alturi, zelan doien bere estemearra bere barrutik, eta distantzizie gorotzana, 40 centimetro. Angulo rektal, Angulo rektal, hori da. Ba, bueno. Zikuta sendo. Hori da. Ba, bueno, gure bozue, ez dakit, jute masari tabernaren batera kaka iten edo eta tasi zikin badau edo, badakizu, pinguinoen posturi hartu. Kalkuluka. Ahí está. Horretzen dutxu gaurko aholkue. Azken aurreko ikerketia, eta kargo. Ez dakitzu entzuten duzuen country musiki edo. Ba, emondotzien artikulo oneri, esan da, medizinako novela, 2004en. Eta antza, musika country entzuten dauen gentiek, deko joera gehiago edo, bere buruaz besteiteko. Wow. Mama. Hemen laixia erratizien ez dugu country musika gehiago piniko. Jakin dizu, bada espada. Bueno, hemenik antzina bat oin. Ez, bat falteako andino. Bat falteako, eta hube neiko zendotxu eda. Honegaz ja maituko ender. Azkenengo ikerketie, IEI Nobel de Biologia 2003, emotxien sarize, 2003 garren urtien. Antza, egon ziren zientifiko batzuk ikertzen, ia paitak, nekrofiluek eta homosexualak dizan. Paitak. Eta antza, bai, nekrofilo ez dakit badakizuen zeber bada, baina bueno, gure hau esan, guztetan jatxule sexu harremanako kitie, hildako bategaz. Hau publikaba bien Anas Platyrrhinox aldizkari zen edo, Rotterdameko museuen, han deskubridua bien gauzie, eta antza egozan paita bat, arra, hilje, lurrien. Eta, beste paita bat topa bien, bakizu egaztan, eskoi eze gizio egaten. Gauza latzak ekarri duz gaur irrati, Latza. Bai, eta antza, zelan da, irakurriko txu gure guzue dau parrafo literal bat, ikerketakue. Cerca del pato, obviamente muerto, otro macho de Añade Real montó Anade. Real montó el cadáver y comenzó a copular con gran fuerza. El párrafo es literal. Así que, bueno, ikerketa honegaz be, asertoa bien. Inungo duda barik, hau jakin da gero, osasuntzu hau. Hori da. Askoz gehiago. Gero eta gauza gehiago jakin, gero eta persona osasuntzu hauek bilakatzen gara. Así que bueno, hemen ekarri dugu, datu batzuk ezin zenan jakingo, eta bueno, ikerketa zientifiko divulgatibo batzuk, zuentzako, zuek osasuntzu hau bihurtzeko. Así que bueno, beste barik, astu ditu ez datu honek alik eta harinen. Osasuntzu. Eta bueno, hau izan da gaurko bizaitez bizi tartie, oso kalzadoragaz hartu dugu apurtxo bat, artikula irakurri eta osasunegaz lotu gure izin dugu, baina bueno, espero dugu gozatu izena, eta hurrengo arte. I looked under chairs, I looked under tables, I tried to find the key to 50 million faces.
to get what I'm after till the day I die. I asked Bobby Dylan, I asked the Beatles, I asked Timothy Leary, but he couldn't help me either. They call me the seeker. I've been searching low and high. I won't get to get what I'm after till the day I die. People tend to hate me 'cause I never smile. As I ransack their homes, they wanna shake my hand. Focusing on nowhere, investigating miles. I'm a seeker, I'm a really desperate man. To get what I'm after till the day I die. I learned how to raise my voice in anger. Never look at my face, ain't this a smile? I'm happy when life's good, and when it's bad I cry. I got values, but I don't know how or why. I'm looking for me, you're looking for you. We're looking at each other and we don't know what to do. They call me the seeker. I've been searching low and high. I won't get to get what I'm after till the day I die. I won't get to get what I'm after till the day I die. Bueno, entzuliok, saioegaz aurrera jumiko gara, oinanderrek baimena mondozte barriro pasu emotiko urrengo tartiri, eskerrik asko bizotze Sander. For nothing. Eta bueno, nire saio arraro hau entzun ostien, jungo gara Laixi Hartzen magazinegaz aurrera, eta antza gure maitanek saio barri bat preparatu dozku emoziometroa izeniko ez da maitane? Bai, hori da. Así que bueno, beste barik, emongotzegu sarrerako musikeri pasue, eta hau da, Hau, gure entzungo saio zue, barrize, bai. emoziometroa. Aupa, entzule. Bueno, kontua da, gaur goizien, dutzan egona zela, lasai, nire bolara, dutxan. De repente, danba, atien, familiako beste batek, molesta bindozte. Eta horrek, zer bindozte, aserre pininaz. Orduen, momentu horretan erabakiot. Zer aldoten Laixiar irratian. Atarte bat, emozinoi buruzko, ez da? Sakon. Bai, holan izena, idatzi osten, hau azarre, inspiraunaz. Bai, holan izena. Misterioa. Sakon. Bai, orduen, kontu da, txikiratik, eskolan, lantzen dugu zela mozinoek, ez da? Posik, aserre, triste, beldurtute, lotxatute, aspertute egotie. Baina, karo, hori egiten dugune da pixkat identifikau emozinoek, horretarako emoziometroak erabiltzen die, ipuinek, baina gero nagusiten pixkat astu egiten jakuzonek emozinoek, ez? Pixkat ez dakigu oso ondo zer sentitzen dugu momentu bakoitzien, ez dakigu ez gara kapasak espresetako, oin hau posik, oin hau aserre, ez dakit segaitik nauen aserre, ez dakit segaitik nauen posik. Egize da hori maitane bai, dan hori pastainak gule uste. Bai, ez da. Eta pixkat, zuri esala. Askotan. Bakin dos nauen posik, dos nauen azarre. Ba, ni askotan nau, ez dakitela zela nauen. Hori da. Bai. Eta nau raro. Hori pandemizan egon gaierako da. Ez.
Bueno, vale, nina hemen Bueno, txakur berdi ez, baina, bueno, da, batzuri pastainak bai, olako, ez? Ez jakiki ezer sentitzen dugun, edo zelan gauzen, edo igual gauza pasaiaku zozer sentidu beginune eta ez dugu hori sentitzen. Hori da. Ja. Orden pixkat, tarte hau sortu dut, izango dela mini tarte bat, pixkat emozioak lantzeko eta identifiketak. Orden kontu da, badakigu zer dan sentimentua eta badakigu zer dan emozioa, badakigu desberdintasun hori. Badakizue. Wow. Latza Kri-kri. Ba, ez. Zaila atrebitzen pixkat, zozer esatera. Labur biltzen, ez. Ez dakizue, bale. Bueno, kontu da, sentimentue da senditzen dugunagaz zerikusia dekon zozer, ez da? Azkenien, zentzumenai esker, antzematen dugune faktore bat, eta faktore horrek gugan dekon eragine, hori da sentimentue. Eta gero dau emozioa. Emozioa dator latineko esmotio hitzetik. Esmotio. Eta esmotio honek gure dago esan kanpora mugitu. Hau da, emozioa da kanpotik, osea, kanpora mugitzen dugun hori, ez da? Asaleratzen dugun hori. Orduen, guk sentimentua jasotzen dugu, eta emozioa da zelan kanporatzen dugun. Hori izango zen bizkat laburpena. Hola. Bai, interesante, eh? Bai. Eta, oinarrizko 6 emozio dauz. Emozio honek dira unibertsalak eta biologikoak, eta Ekman eta kolaboratzaile batzuk egin zabien ikerketa baten azaldu zabiesan. Eta honek 6 emozioak dira, ustekabea, naska, tristura, haserrea, beldurra eta postasuna. Eta komenta baten moduen gaur haserre egon ez goizien, ez da? Orduen erabakiot gaur haserre gazaztia. Vale. Osa, urrengo batzutarako, dekoguz horrek emozioa izabalik, ez da? Horrek jorratzeko. Hori da. Haserrea, arrangura. Orduen, badakizu definitzen zer dan haserrea? Arrangura. Ja, bai, hori sinonimo da. Baina hori definizioa potente bat, belan polit bat. Guztetan eiatzun zeozer pasetan danien sentitzen dosune? Bai, holako zeozer da, ez da? Bueno, banik indotena da, bai. Gelako. Egon azpentsetan, loa din. Ber, holako zeozer botateko? Ez dakit. Ba, gizartan haserre goti, baina ez da izan esplika. Ja, hori bai. Bai, hoi nabaz. Definitzi, ez da? Nik indotena da, nire gelako estanderizan iztegi bat hartu. Aspaldi ikutu ez dutena, lan txiki bat dekot, lurri iztegi txikia ditzen dana. Danok ikungo hori etxia. Hori. Hain propaganda. Eta lurri iztegi txikiak hau dino. Haserrea da, bat ere atzegin edo gogoko ez denak eragiten duen posik gabeko egoera. Irati asmatu oso, edo sentimen ageria. Ba hori. Irati. Nik esan otena. A ver, txal, Maitane, asmatu da biratik. Txalo, bero, bale, motxo. Bai. Aupa, Irati. Txaluek, tekniko? Bueno, en bardin da. Ez dauz. Betik, que guai. Tío, que guapa. Orduen pixkat, hasiko gara, ez da? Azkenien, zer da bakotzari aserretzen dozkun edo nire adibidez hasinaz pentsetan eta faktore diferentiak dauz, ni haserre egoteko. Adibidez, gaur goizien pasaiatena, egon ezera nire bola eta non horretorri dala pixkat nire modo zen hori apurtzera. Bai, niri adibidez aserretzen dozten nire espektatibak ez betetzie. Haserren hauen obrak egoti onduen, adibidez, hori be, asko. Gogorra da, Asko, horrek asko bai. Noste, lan bat amaitzen nabiela be ordenadora matetie, olako gauzak. Eta ibilinaz be interneten trastietan, aber jentiek zer dinon. Baina, lehengo burotzot galdetu zuei. Zuei zer, zek aserretzen dutzue. Siga sartzen gaitu, Guruzu zati ezek aserretzen dozten? Ba, baitu, dozein gaur eguneko egoera oso ohiko bat usto dala eta guk danok bizi izen duen gauza bat. Bate gaitik edo beste gaitik, zu denpora librien plan bat sortu jatzu, osauz gustora. Baliteke gara bardo bat edo beste horre gotie, eta momentu baten, konturatzen zara, amarrak amargitxe hodiela. Niri horrek azarratzen hau. Momentu gogorra, Bai, gogorra. Asko! Zer, amarretatik aurrera zer pasetan da, mundu amaitu inenete daba. Horrek asko azarretzen dago. Jo, Ander, sentitzen dugu, Bueno, ni, beitu, azarri egaz lotute, oin jala hile batzu pasaraten, baizinan olako neguko egun hotz bat, txartu nintzen goizeko serietan, dutxau, maniau, bierrera jun, kriston loguriaz, kriston hotzagaz, goarte eta paute, dan manoie bierrera, dan baldosa bat erdi solte, tak, dan kie busti.
Zelako asarri barraponaen horre. Loguriaz, bierrera, jun bierra, astelena, anki ebusti. Buah. Kristona asarri barraponaen. Hori azti topera, azti. Emozio top. Horre, okinan asarrie. Asarri. Gorra. Sentimendu. Hori. Ez emozio da. Emozio da, botan abena gero, ez? Lanera jun eta, puta mierda! Bueno, bai. Baldosa gazketan dugot, eta gonda euriz eta guzti. Eto bizi. Dana txarto. Nik be Aimarren antzera asteot goiza, asarre. Ze, paserenatena, ninaz bastante pertsona puntual bat, kusteniate puntualtasune. Eta oin atara dut karneta, eta orduen, ni bajatzen azenien nira iztie bajatu bidan nigazkotxien. Eta nire iztie da super lentie, super pasota, eta bajatu bidan nigaz, eta ni nau berari itxaroten, ze ni bajatuen biot. Eta nina nau prest, eta nau bera itxoiten, eta horrek azarretzen nozte pilo bat. Baina asko guroso, ez da? Bai. El amor con todo puede. Bai. Baina azarretzen azbera asko izero. Baina hori egitze da nibe pastenate, eh? Bai. Egotie prest, eta egotie itxoiten. Ni adibidez, enaz oso puntuala, eta ninaz berandu eltzen azena. Parkatu mena, arridura urpegiak somato dira. Ez, egize da. Ni naz persona bat beti eltzen azela berandu, eta ni berandu eltzik ez tozta harture. Baina manail beste non hori txaroten ja. Ni pasaten bardine. Ai, ama, hori ustote sentimentu oso berokoi edala, ez da? Bai, baina sentitzen dut, eta niri, eta jazta, eta aguantau. Sentitzen dut. Guztiz identifikauta sentitzen az. Bueno, esan duten moduen interneten behi bilin astrastietan, eta seguro olako gauzak be, soi pasaten jatzu desela, eta kriston amorru edo kriston aserri esentitzen dozuela. Adibidez, hilara baten zain zauzie, eta nonor koletan da. Bai. Beste bat, amen, entzuten ez dauen jentie. Da buena, Ai, bai. Txarto. Nire etxien pasatan jate. Ni gauza desan dut, horraz lotuten, nik sarritan entzuna harren esaten dut. Denpori irabazteko. Danoi pasera igual birritzen me bai, Bakarrik urtetan jate, Bai, eta gero bakarrik erantzuten dozu. Bai, nire pasatzen. Adibidez, kotxe hilarak dauzenien ataskuek. Niri eiate pasatzen nahin beste, baina jentie aseretzen da asko, Kotxe hartu bida, lasai, estresate bazauz, ez hartu kotxerik. Hori da. Horregaz lotute pizkate bai, zona urbanuetan eta holan, ari ingidatzen daen jentie, antza jentieri horrek amorre moten dutzu. Ez que ez da. Eta bebai, larra astiro gidatzen dauen jentie. Lasai, errepidean lasaituzuna. Nik esan dozun danagaz usteo eta sarre asko sortzen dutela bestiengan, baina, bueno, hori txiko. Norbera tranquila, musiki, topera eta tranquila. Norbera tranquila, jauti da importante. Beste bat, dirue ataratzen zuez, kajara, kajerora, eta derrepente komisinuek obretia. Edo estoi, da tarjeti tragau jindotxuta. Bai, izi hortan daben aukeriaz diru eta dateko, batzutan hor justo harraposetu denporaz ez du, eta soiz diru etaten da. Hor letra gorrizen kutsa zainau. Ez da bil eta ez da biliko sekula. Juan Durangora. Emoten da bernegua, terrible. Eta pizkat diru lotute bai gasolinan presizue directamente. Turista begitu bier, pagau da aurrera. Eta, ja. Gogorra izan da, Bai. Edo bestela bizikletan ibili. Bueno, beste bat, erropa gustukoena legiaga zikintzie. Buah! Edo txarrau. Zu erropa gustukoena beste persona batek ibilti eta zikin egoti gero, eta ez juti zikin hori. Zelako dugu emoten zaben horre. Bai. Nire jate paso sekule, Izen notze sugertzea dut pertsona bat eta zikintzen dotu. Hori, eta gero zikin, eta ez da juten. Hori, horrek emoten dago zerrien. Ja. Beste bat. Taladro sarata goizien. Bueno, goizien edo zein, baina bai. Beste bat, hau, justo, erretxaiek. Kri. Hau interneten topa dut, Gentieri. Interneten gartzen. Amorre moten dutzu. A ver, erretxaiek, asekaz. Erretzaile txarri, jo. Es que, que más me caes mal. Que jetas, tío. Gentia la hostia, Es que nik iztu daik. Bestat, garraio publikoan bi eserleku hartzen dituzten pertsonak. Eta ez da bekentze motxili ganetik, Da soiz jarten begitxe txizu eta ez da bemoitzen motxili. Men badu bat, antza. Zebrabidean zain dauden ibiltzariak ignoratzen dituzten gidariak.
Pues bueno, jaten sarata egiten duten pertsonak, Bueno. lehen esan dugune, berandu heltzen dan Bai, jentea. hori latza da, Ostra, nobera niri... Masati eta temosu da, gustora zaizla jaten. Bai, baina... Ze gustora da, bueno, bitu ze posi nauen, gustora goten. Gustora bera, baina nobera, Dios, jota tenedora, doblado, esku, hostia. Nire honetik azaten da horrek, Eta beste hainbateko hemen apuntaute, baina adibidez be estresak, antsiedadiek, lo gutxi eitiek, sortzen dau kriston aserri, ez? Berandu juti autobuse Bai. galtzi zure mustura. Hori da. Bai, Holan bai. gauzeinen pixkat, aserratzen gara, gehiago. Bai. Eta niri egun baten azkaua ontsa etorriate burure eta itzela izan zen, Jo, lanera joen horretik bakizu, ez? Etxien, amaiketako preparabor, zendu de kristonako bakadillu mimo guztizaz. Ailegau lantokire, eta... Nun da bokadillo. Nun, bokadillo, Nun da bokadillo. Eta egun guztia amar gaute, hori paseaten batean horta egun guztia amar gaute, tipo de... Zer pasetan jatzu? Jo, amaiketako etxin itxio. Niri bierragaz lotute parkatu, eske etorriate burure. Bierrak asko sartzen gaitu, Joe. Turnoka ibilintzen lehen bierrien leku baten, da juntzen, zapatu baten, gabastoketen jaten, gabeko beratxietan, lantokire, da noi edazateztie, zeitzen duzu amen da. Zelan zeitotela bat, toketan jate bierretxe da, que no, edatzu toketan. Da Bilbo arte viajie, gabeko beratxietan, lagune parrandan, da nire bierrera lelo bate moduen, zelako eserri. Bueno, aserri baina gero postasune, gero bai, da. bizek zintiuna esan. Bai, horregaz pizkat zerikusia dekona, nire adibidez pasaiate unibertsitatea juen klasera, heldu eta irakasli ez etortia. Ez? Ja. Eta bi ordu hor, ez mongoluen egiten. Eta gero egon alzinen etxien lo. Jo, beste batzuk hori ospatu egin. Bai, ospatzen dozu, baina jutie lehio ararte, eta egon alzinen lo. Egon alzinen lo etxien. Ja, bai. Gaina, askotan paseran da, azarratzen zaren gauza batetaz, eta hortik aurrera paseran jatzun danak, azarratzen dutzu, gehiago. Orduen, amaitzezu eguneia super azarre. Eta zer egiten dozue? Zauzia, zer egiten dozue hori pasetako? Ezein berba. Nik tranquilo, ez dakit, ni txagurre gazetxu eta mozutxu egin tripan. Bai, ez da. Musika entzun. Ostra. Ez dakit, nina pertsonat oso errez azarratzen dana, baina gero pasetan jate, ez dakit, etortzen da moduen. Ni musikiegaz lotute, pasetan jate, azarran nagoenien entzuteot musikie, gogorra, gitxago azarratzeko. Osa, ja, lagunduen bilako desestresetako total, sentimendueri lagunduen bilako. Azarre zauz, venga, azarre, topera. Bai. Beste bat da lagunekin mozkortu, baina... Bai. Oine... Ja. Ez da inerreza, kurgan urten. Bai. Buelta baten bon mendizen. Bai. Horrek edo tranquiltzen da, asko, bai. Bai. Eta zer egiten dugu jentiek beha aserre dagoenien? Zuek zer egiten dugu? Negar. Zer egiten dugu? Negar, sobre todo, da ondoko inkordi jau. Asko barriz. Bai. Petxera nago, segin dute, baina... Ez egin berba, igual azarretzen zara eta zauz isilik. Isilik. Ba hori da txarrena. Botan mira kanbora. Boten mira, baina askotan... Batzutan hobeto, zure bolara geratu... Osa, zauz azarre mundua sortuen norbait etorten maiatzu eta galetzu ze pasera inatzu azarratzen zara, tipo itxipakien. Bai, eta hain, nipe, azarre sentiarazi dotzun leku horretatik, eskapau. Bai, hori bai. O buelta batemon, o etxien basauz azartu eza etxien, kanpora urte. Bai, hortik arazotik, eskapau, bai. Bai, esplota baiten dozu azkenien, ez? Eta azkenien, eskapau baiten zaride, batzutan be, pasetan dana arazo imaginariak sortzen diela, ez? Tipo, pasau da hau, eta orduen hau, eta hau, tipo, ditzen duzu kakanazteat buruen? Bai. Buelta asko emon, bai. Bai, eta sarre zauzunien be, buelta gehiago montetxezuz, eta ikusten duzu zituazioe, beretan dana, baino txarra bai. Askoz, ni hori bai. eta jentiek beha pal batzutan gauzak apurtu, burrukatu. Besteak iraindu eta epaitu be pasetan da asko, ez? Ja. Bai. Bai, pastan da, bai. Honena da, azartzen zarenien norbaitea azartu bazara, eta badan ez ezagun bat, zure honetik eta zaituena edo, gatxago da ez, baina gertuko da eta ezagune bada, gelitzu zaitu gustora, bota mierda guztize, azarratu nahi zugaz, berandu etorri zarelako peste txarri hori. Bota zermoie, nahi besti txarto sentidu da, gero bota ditzulo, da holan bizok utzitzen dozue, esan da? Barrenak. Bai, barrenak utzitu, gure txarra bota, eta gero, venga, zer, hartuko kainantxu bat oin. Eta listo? Bai, arrazoi guztiz, osasuntzuen. Kostetan jago, zarritzen kostetan jago. Botatik, botan bidea, bota tranquillo eta fuera. Hori da.
Orduen gure laixiar salientzako hori da gure mezu, ez? Bai. Honena. Edo bestela... Hori da. Berbain, Bestela Bota. esposit lagun batupetan faroliri. Ez Bai. que kaguen sos, honek egin dozte hau bestie bai. Bokaiu astu date eta... Bokaio txarriz hor da. Taki, me kaguen. Jas. Da, ya está. importantiena, barrenak askatu. Hori Bai, da. bai, txarto sentia zen zaituen hori, kanpora bota, ez? Emozio hori... ez? Kaleratu. Kaleratu, egona zentzuten, Eta laixia errati je moduen libre bizi. Hori da. Hori da. Terrible. Zatez bihurtzera lo ezinak nagi Mamuak izara eta hitzak aragi Tori zilbor laurden batia hildoran Arrakala bat egin nahian denboran Barrezin giraran basordeka Jolastu nahi alduzu gorde-gordeka Bibeta zalak izu Desegonkor mine ematen badizu Ez egon hor Ez egon hor Zatoz gotorleku bat dut bizkarrean Doana munduaren kontrakarrean Imaginatu zaitut arnaskantuka Nire gorputz gainean erdikatuka Hasta muka jarraitu dut atzaparka Inoiz baino ederrago zaude dardarka Gaur tristura darizu Desegonkor mine ematen badizu Ez egon hor Ez egon Zatoz utzi egunari gaua hor baitzen Ez dakiz ziurlen den edo orain zen Iluna hilaiotza izango zenik Heldu banizu eta heldu bazenik Heldu banizu eta heldu bazenik Beti horren zaurizu Desegonkor on egiten badizu Gelditu hor Gelditu Barrenak askatu goguz, sentimentuen gora beran, asarri zer dan, eta zek asarratzen gaituen, eta halako gauzak. Saio interesgarri, Oso, oso polita Oso maitean ona. ebetan lan itzela. Asko guztaiako. Eta guk
piste gauza dute oin kengo dugu, ez? Odlola ekarriko. Ez que, Bai. hain lasai, hain gelitunaz, pizka barrenak askatute. Bai. Oin, tarte egokizeko goin, azarre eta olako gauzak berbain dauzela, oin, alaikasunen etorri. Hori da, Bai. hori da. Eta hori bakitxo zein da gure tarte famatu, Gure lehiaketa famatu, Eta sorpresa eta guzti. Toma! Wow. Eta eskoi estartieri zarrera moten bere ahotsa entzun barik. Aupa, gonbidatu, berezi, maixu, laixiarriatik eukide, ez dakizan definidu, oza, zuzara gure zutabe gogornetako bat. Zuzara gu gara zu. Arratzaldeon, Ander, bai, arratzaldeon. Altzazu zu, altzazu ni. Aupa gontzal. Zer zelan. Aupa, oier! Arratzaldeon, bai, zelan. Gure bakarlari zaunena. Nik hemen espero namen sarri dolako non hor famatuen bandiri. Zozo esateko baina ez da otorri inor. Zube Ipinio- bakarrik etorri zari, Osa, parkatu oier, alfombra gorretxe eta nahi pini hotxugu, eta hori da, dekozun eskerroneko berbia. Nik lurreniko zikin ikusten dut. Ala. Jesus. Bai, arrato botika beba oso horrezkitzen baten. Baina, bueno, pizkat ipiniko segunera gure entzuliek, ze bakizue gure lehiaketie zer dan, oier ekartzen dugu astero kantuen, eta gaurko honetan, bera hemen dago gugaz, oza, kantu ez da izango audizio bitartez aurretik grabauko zozer, baizik eta zuzen irengo da gauza bat. Eskertzen da. Hori da. Eskertzen da zuen etorri zena oier, benetan. Ez da zer. Eta, bueno, pizkat egunen ipintzeko zuek, astero bore. Bera, kantuen ipintzen dugu, nananeetan, edo ez dakizetan definizio... Bai, nanane. Nanane. Kanteatan, bai, kanteatan. Ba, zozer egin dozku oierrek, eta zuen erronka izeten da, zer kantetan da bien asmatzie. Ez da oso erreza izeten, batzutan errezaue, bestatzen gatxaue. Eta, ba, bueno, parkatu hemen albotik zozen zon dabe? Itxegon, hasi aurretik, gaur zandik gauza bat, Ander. Bat, bi, hiru, lau? Vale, etorri naz eta entzuaz, guzurrasko entzuaz hemen. Guzurrasko. Bai, ez da gani alboku, guzurrasko esaten ibili da. Venga, aklarizio asuntua. Bera puntuala dala, A ber, oier, bizedes, Ez itxitxarta, Astero da bilela, musike baju, holako gauzak. Guzurra asko zan dauz. Ja. Bueno, trapu zarrak botateko igual, urrengo baten zintzabana mintzera gombideteko zaitugu, eta bota trapu zarrak. Ze momentuan lehiaketako momentu izen da gure momentu euforiko eta top izeten da. Eta, ba hori, gogoratuko dugu, pasan azteko zera, zena junzan asuntu? A ber. Dinot, ez kantzino, dinot, zarizen, eta hori, eta... Sarixe. Eta imar lagundu iztezu, zebak... Bai, komplikautxu esan, eta... Hau zan, berrizeko mafrea segurutxeko arduradun esan, Idoia eta Javi eskainitxe. Aupa, Idoia eta aupa, Javi. Jose Antonio, arategi izen gaztetako, 30 euroko, bale bat. Hori da, eta esan biogu Jose Antonio arategi izen bertan sorteiko txuletak probetako aukeri ukin gendule Jonbari eskerrak. Eta itzela dauze. Itzela dauz. Emizuez, brasan gitxien je oso gozuek dauze. Hori, eske bakizu, COVID asuntu dala eta ezin gara danok elkartu. Urrengo baten hau libre danien erosiko guztxuletak eta proboko guztanak, baina benetan zauzuet, kalitate honeko harakizi dagoela bertan. Eta honen esengo da, pasan azteko audizu entzun. Bergo horazti, eta ikusti gure autorien. Wow. A ber, Ander, gauzatxo bat astiako, Maitane irati. Niri ez, dan hori, A ber, intru ez dugu, entzun, teknika? Eta gure aste honetako lehiaketa da, ator kantari... Oier! Ator kantari oier. Ia, intro barik ezin ginen hasi tartea, Astu inako ixe. Emozioak aurre eginda, hitzak ahaztuta aurrera egin dute, introa ere janda. Aserreak, postasunak eta laitasunak, begiziak itxi oskuz, eta eskara kontu datu, intro ez dugu lehipine. Eta bakizu ni sekernetan dozten bebai, ja, lehenko gaixo bultuta.
Josetxu Nik moduko kanteti edo pertsonak, ez? Josetxu moduko pertsonak, ez hortan? Berak itxan, berba denbora guztizen, da, estozkun berba egin izten, Entzaileak hortan Josetxutaz? Josetxu, astune, maju baina astune. Maju, bera bakarrik, Nik ez dut eukindote, baina Bai. astune izan zen, bai. Bueno, eta aurrera jarratu egon, desliz honen eta gero. Eta barri entzun gogu, bai, falta egin dau, barri entzutiek, bai, hainbar dino baitz, ez da izen kapaz ondino azertako, ni haitik ez, nik esango nekeia ez, audizuekik, bini edo... Bai, Zer erantzunek entzun Bai, bale, bai. Aber, entzule... Nixina, ez dutela raspa bazkeren momentu Aber, entzule gauzate, guregu aklarau. Nik barrio kantako txet, tranquil, ipini. Baina ez entzuna. Eta entzuleri pixka eta aklara guretzegu, ezketeko naste borrazte, bat hemen itzela, ze grabaketa azterako orduen, dana borroiaku. Eta oin gabiz sobre la marcha barrez dana, bueno, antolatu guran, eta bagabiz, astiro bagabiz. Eta ba hori, hasiko gara astero, bueno, ez, igual azalduko audizuek zehaitik etorri dien. Bai, ez da. Bale. Audizu epa. Se esan genuleko, zenan da, hemen... Bai, audio bat erantzune bieltzerak orduen, WhatsApp bidez, audio bat bieltzen mazen duen sosketan zure izenagaz bi papeleta sartuko diela. Hori da, ez? Osa, idatzizko parte hartziek, papeleta bat. Bakarra. Eta audio Audizio bidez, bitartez, bikoitza. Hori da. Eta, erantzun, bueno, hori gero esan, ezta? Bai. Bai, Gauza buruetu jate, baina ez da momentu. Bueno, gabiz gu gure buruen astetan eta tekniko maretan, así que, beraz, ipini egun gure entzulien lehenengo audizue. Hori da. Haupa Lixiar, asteuntako kanta, bueno, asteuntako edo gaten astekoa, nik uste dela, itxaso gara, pentsazpine. Espero dut garaiz bidali zen audio. Haupa Lixiar. Oinguen espero dau, Horreko trompeta basta oinguen... Hau izen zan, Bueno, uste dela... Badakit, Hau da trompeta joskune. Vale, parkatu. Hori beste bat zan. Villa Libre! Villa Libre. Parkamenak laizia erratitek, pentsado zuizen zabela, baina... Gero torrikoako beste. Gero torriko da beste. Bueno, papeleta bikotzea gozu, naik ez denboraz justu ibili, parkatu dezoz, baina horrengoen harintxo hau, mesedez? Hori da. Venga, horrengoa. Hola, aste honetako kantie itxasoa gara da, kentzazpina. Mozu bat, agur. Agur. Beste bat, zuetzako. Beste bat. Zerako esmeru, Bai. Ondoz, ez da usere esanek? Saludo. Ondo esan da, agurtu da, mozu bat. Ez dakik ondo esan bada, Boto bihartzeko kantado miko lekiela. Bai. Ez da? Oierrek emondaben proposamena, itzela. Oso ona. Incluso iru bierba da, Iruko iza. Papelete iruko. Bai. Kantetan da, bueno. A ver, aldatu egusen... Kantetiegaz instrumento bat jotie balio dau. Baite, bai. Zelenguen trompeta jozkuen. Kantau. Vale, kantau. Bueno, ritmo eta igertema da, iru papeleta. Kantau, baina kantien amaieran esan ze kantadan. Hori bestela... Nube gara la hostia, gabiz hemen arauek aldatzen. Bai, azte bakoitien. Hor, puntuan epinako, eta venga, iru papeleta. Gu gara ator kantari oierreko labi. Guk... Juridiko teknikoa. Arabak gure eskutan dauz, eta alantxe geditzen da, ez? Orduen idatziz, bat, audio bitartez bi, eta kantuz, inezkero, ja, irukoitza. Irukoitza edo lau, ez? Iru. Lau. Okurri dukako zuzen, lau izeteko. Nire ustez, joder. Hore gure lau ipini da horrengo beran. Haupa, Ander Naiz da abstuko dute abesti bat. Ez tozte zu, itxi. Osa, hartu dut parte lehiaketa honetan mile bider, eta ez tozte zu itxi parte hartzen, hasi que... Faltaria, mes. Amari esan. Kantetako, karu gongo da asuntua. Baina, bueno. Jarraitu, venga, iru papeleta, horretan garatzen da. Baina hori urrengorako, jarraitu ikun honaz. Haupa, aste honetan aurrekoan bezain seguru. Gaio. Baina nik esango nuke kentzazpiren itxasoa gara dela, aste honetako kanta. Eskerrak, Eskerrak, ez hauzela inzi hurrengoen, Sariñakoen eus osi horregon zinen ba.
Ostras, zelako... Epa... zelako tono esatzen zen. Txantxa zen... Txantxa. Eskerrik asko, bialtziarren erantzune, audioz. Hausan filosofo abesti esan. Hausan, saben... Bueno, nik uste dut... Bueno, bakit... Hau da rekal. Hau da rekal da. Rekal? Ez? Zer rekal? Ah! Teitu dut zezu rekal. Rekal. A ver, kontestu nepineko entzuliek. Ja. Persona honek, deitzen dala... Martxel. Aupa, Martxel. Bai. Segi jau, Martxel... Lasa. Hori da, Martxel Lasa. Martxel Lasa, bializko erantzune, gure telefono zenbakire, dala 654-03-739. Ara bialdezko bere erantzune, eta gu gure barik erantzun dutxego, hau parrekal. Bera, beste persona bat izango esan moduen. Da bueno, barkamenak laizia erratitek, eskertzen dugu zurantzune jasotzia. Horia. Eskerrik asko bidaltziarren, jarraitu bidaltzen, eta, a ber... Isilik geratu. Amatxo dia Lo siento mucho, no volverá a ocurrir. Eta nahiko gaurkoz izendana, eta, bueno, honena izango da, benetan, berzin originala goi erratzien dala entzutie, jakiteko, ja, asmatu da ben, edo ez da ben asmatu, gure audizuek, eta parte hartzaileek kantie. Na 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 A ber, etorri da orduen, izen da orduen, txaron, orduen erantzune, asmatu da bezta, audizue biali doskuenok, erantzune, izen da... Itxasoa gara, kentzazpine! Eskerrik asko parte hartu zuen dan hori, audizue biali dozuenok asmatu dozue, kentzazpine, itxasoa gara bestia izen da. Eta, bueno, esan dugu moduen, Saniz Jander, izen da Mafre asegurotxea... Berrizko Mafre asegurotxea. Mafre asegurotxeko ardura duen diesan Idoia eta Javik eskain jite. Aupa Idoia eta aupa Javi. Jose Antonio, aupa Jose Antonio, arate gizen. Aupa Jose Antonio. Arate gizen, gaztetako 30 € bono bat. Eta, bueno, gaur sosketarako deku esku inosente berezi bat. Bai, benetan inosente bera. Lehiaketako burudan oier. Buru, hautsa. Eta bueno, hemendeko berak txolopotie, parte hartu duzun danon erantzun duzuen danon izenagaz. Txolopotie. Ostra, haue trabo izenaz ni apurua dander, Gustot dopin asko dago hemen. Bai, larri. Izarra. Eta bueno, hemendeku parte hartu duzuen danon izenak, eta bueno, oierrek atarako dagoen papeleta bat, jakiteko nogi da hasi dauen Jose Antonio Arategiko 30 € bonue. Gilegan eskaitxeko beste. Jakin deizuen, barriro be, hemen gabiz grabetan, maitan edeko hemen grabetan. No hay ni trampa ni karton. Bueno, eta teknikok nahi duenen erredoblea jarri, eta gure zutabelen oierrek hor da. Hor da, eskua barruan. Eta atara da guizenako saliduna. Atara kamara lehengo, gero ikusiko guk. Irabazlie! Aupa, Leti Alberde! Zorizionak Letizia. Imagineta, Letizia izango dala, ezta? Ez dakiko, Letizia. Gure Leti Alberde. Zorionak Leti, zorionak Leti, zorionak irabazi dozu, 30 € balie. Hau pander, Terrible. Kanta ikaragarria. Bai, gora etorri ja. Eta, bueno, betiko moduen ez, irabazligaz, letigaz kontaktuen ipinean saiatuko gara. Horia. Ia irabazle, itxaun, itxiko txegu gure... Gainoa, tonua. Gure oier burueri, erantzuten. Oier. Sentimentuaz, eta... Eta audizua? Ia, Leti. Bai. Hola, Leti, Arratzaldeon. Bai. Arratzaldeon. Bai, Arratzaldeon. Laizia irratitik deitxotxu hau. Laizia irratitik deitxotxu hau. Laizia irratitik, bai. Esateko da, ongaztien zuk irabazi osule. Zer esateko da, zer? Aste honetan, Sarize zuri edala. Aupa, Lete! Aste honetan, zozketa nik irabaziot. Hori da! Leti, bai! Zorizona! Aupa, Leti! Parkatu, porque hemen dau zoratzute dau. Zer eza... Zaizin du, mesedez. Zer eza ustezu, mesedez. A ver, esan inguruko hori izitzeko, mesedez, a ver, importantia.
irabazleni da! Aupa, Leti! Zorizona! Eta zer da saria, zer saria da? Leti, sarixe da. Berrizeko, Mafra Segurotxeko, Idoia eta Javik, eskainite Jose Antonio Arategi zen gaztetako 30 euroko balie. Isorretako... 30 euro balie gaztetako karnizerian ilurretan? Hori da, txuletak eta jateko! Aupa, Leti! Eta... Aupa, Leti! Badakizue, laizier irratizez. Gaur estrena moindogu barbakoa. Aupa! Eta oso ondo, kela, etorriko jaku oso ondo. Aupa, ikeragarri, barbakoa barri zen. Jose Antonio Arategiko txuleta. Eta zera nortzen da sarizen, anatote, que no sé. Junzaite, Leti, junzaite guruzunien Jose Antonio Arategire, haurek badakizie, esangotzegu zeuk irabazi dozule, eta handeko zu gaztetako 30 euroko balie. Barbakoarako. Oso ondo, mi esker dana gaitik, Da zu nor zara? Leti, Ja, juiaku. Ai. Emozina baina. Letizia. Emozionaute da. Posas jantzan hasi da, Leti. Eta zu nor zara? Aiztie. Aupa! Alberdi, baina izena ez dakigu. Ana. Ala, Alberdi! Zorizona zuetzako. Ana. Eiga, mi esker. Beitxu, jokinen ama. Esatu gaza gutxi. Opa! Oso ondo, jo. Da txien orduen. Hala, viva México. Ondo izan. Bardi, Mi esker edan hori. Da junzaite zire, Jose Antonio Arategire, 30 euroko balie gaztetan barbako antzako. Zorizonak! Venga, mi esker. Agur! Niretzako segulo kino gondeirik onena. Aupa, Leti, aupa iztie, ana, alberde? Aupa, zuek, ikeragarri zari. Eta, horrela jarraitu biogu guk, saritxe banatu dugu, eta ganea emozio bizitzen, emozio zuen. Eta oin, horrela jarraitu biogu, eta nobedade aste honetan, zuzenien abestuko esku, Oierrek berak, ia barrieri eusteko gai garen, ez da errazeizengo, eta berak elegiko daukantie, ez dakigu, inope ez dakigu, bera bakarri daki, eta, Oier, zuk esango zu presno zauzen. Urbildu mikrofonora, A ber, itxan, ipiniko txago hemen mikrofonue hauen, ondo abestu, opa, hau ez da heltzen, Piniko txago albokoe? Bai. Pinari. Urreatu, hemen gabixe kantie pertsutan. Hau da, inedito, Ator kantari Oierren, Oier presentzialki, laizia erratiko estudizioen, zuzenien, zuentzako. Hori da, sarize banatzen bebera, Jesus. Zueia presa hausia? Entzuteko presa. Eta, esaten bagu zeinan... Sarize, karo. Sarize, eta... Eske. Zenbakize, bai, zenbiku, goratu biko. Gaur maitanek esango da besta, telefono zenbakize. Maitan, irati, esango zue zeuek. Sarize eta telefonu eta. Vale. Bota telefonu. Aupa irati, venga. Va, dale. 6 lau, 0 iru, 7 beratzi lau. Berri esangot? Bai. 6 lau, 0 iru, 7 beratzi lau. Fallo barik. ¿Ves? Bai, da sarize da, irati? Oingo sarize edo maitane? Maitane zazu. Ez que me gaitz, mikrofono faltan Oingo gauzuta. sarize izango da nire proiektu pertsonaletik, hoben holan aurkeztu izan joen, lore hartien deitzen da, eta pentsaot, politi izango zala, pertsona bateri, bakarra, kamiseta bat, jostie, holan gure logo egaz. Laizia erratiko logo ofiziala gaz, Momentuz bat. Momentuz bat izango da, gero ikusiko gu. Baina momentuz pertsona horrek bakarrak, ekingo dau kamiseta hori. Bai, lore hartien, a t-shirt for limit edition. Orduen, labur bituz, laizia erratiko kamiseta ofizial bakarra, egon da, bat bakarrik, irabaziko dau, ator kantarien parte hartzen duzuen hartien. Hori da. Jo, ikaragarri. Eta Oier, no zipini biozue kantuen. Bai, entzumiko, así que ez dakit. Pasu, Oier presauz? Ni presa nago, oso nion. Bai. Venga. Así que bueno, beste barik, hemen deko zue. Isiltasuna eta ondoa. A ver, bideoklipe hasten dau. Horpegi. Ebiz hemen telefonuen.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Mama! Na, na, na. Ona! Ikaragarria. A ber, tekniko, txalo zaparrada bat, aldo zunien mesedez, danok karrega zeiteko. Aupa, oier, eskerrik Ikaragarria. Dute egon gara danok, Oso. Ikaragarri zuzenekoa. A ber, txat, hemen gabiz. Espero dut guztu bizena. Listo. Asko. Itzela, sakona. Ikaragarria. Sakona. Osa, benetan, hauen zulio, eskertu bizuen gauza bada, lortu gu, oier kartie, zuzenien, ator kantari oier lehiaketara, laizia erretire, hemen deku oier, abestuzku zuzenien. Zuzenien. Jo, ikaragarria. Ipiniko da, tartien bertan ipiniko ahotsa zuzenean. Zuzenean. Live, puntito live. Bai. Pene bat gu zuzenien ez egon itxena, ja izango zen zuzenean. Zuzenean. Bai. Eta ba, bueno. Bueno, permiso repetidiko da, ez da. Bai, a ver. Esplikaukot barriro? Bai, Maitane, bai, mesedez. Izango da, Laixiar irratian, kamiseta bakarra. Limited edition. Limited edition. Limited edition, Lorartien proiektua. Bai, Lorartien. Maitanen Yes. Lorartien proiektua eskainiko So, kamiseta. I'm going to... Ez dakit esaten. No, I'm going to... Improvise. To Josi. To Josi. To Josi. I'm going to Josi a t-shirt. And it will be the only one t-shirt. Only one. Of Laixiar irratia. Between Landaras Project, t-shirt, Laixiar irratia. Da, ya está. Hori zengo da sarixe, ez da? Orduen, Laixiar irratiko kamiseta ofizial bakarra, Maitanen Lorartien proiektukue. Ai, ama zelako desmadre. Eta erantzunek. Zelako desmadre. Goratuko zu erantzunek, ez da? Erantzune idatziz, boleto bat. Audioz, 2 eta abestuz, 3. Gure telefono zemakire, dala, ez dut ikusten, neskak? 654-02-039-4. Eta, bueno, norbaiti WhatsApp aspadeko be, ordeko guz gure sare sozialak. Eta aprobetxau, erabili, bai Instagram, Twitter, Facebook, 20. 20 zure generazioeko Ander. Izan TikTok izenezik beste guztitzeko guz, eta ez dakit TikToken laster hasiko gara, ondo ino ez. Eta, ba, bueno, hau izan da aztiongo erronka itzela, politxe, gultzako la hordik izan da, eta, ba, bueno, astiro, agurtzen peko. Amaitu jaku ja, empori, Ander. Zelako errez azten dan. Bueno, horrez, batzutan nervioso harrapetan gaitu. Baina tita amaitzineko, beti tita amaitzen da. Gustura baten gara. Eta ganera gaur, hain landute eukin dugu hasieratik gure saioe. Eta, bueno, azkenien improvisatzen amaitu behar izan dugu, arazo tekniko diela medio. Espero dugu guk gure baliabideak hobetzi, Bai. Baina landa bezkerrek asko entzule gu aguanteti erren. Itzelak sari, Egiz esan bida, zu barik eskintzek ezla eserri zengo. Oier barik eskintzek ez eserri zengo. Gure talde txikio barik eskinen eserri zengo. Eta mikrofonun atzien da benteniko aripe eskinen eserri zengo. Gaur erronka beri izen da, guri baino handiz jau. Bai, da oso fin ibili da teniko. Eskerrik asko. Ongi etorri sarri. Eta urrengo astera arte entzule. Agur ondo bizi. Na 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 na
Na na na na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Ooh, na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Malko